Iragan mende hasieran euskara zen aezkoako hizkuntza, aezkera zaritzen ziren Pirinioko ibarronetan. Iturriko pareta zarrak horren fede ematen du. Etxean aitetamekin. Eta no, buki igual. Ja, geho. Eta gero eskolara fantatza utu ustein. Elekatzera. Elekatzera. Maistroak edo... Maistroak, prohibitietzukatea. Etxean ikasi zuten Linak eta Luziak euskara eta gorde egin dute, ezagutu dute ordea euskararen gainbera, debekoa zela medio hilzorian geratu baitzena ezkera. Elekatu ginde, pixat bertako egoera zeintze, euskaren egoera, eta pentsatu ginde, ba, zerbait egin martzela. Ba, egoera larritza hartzen genuen, eta... Horrelaxe duela bi urtea ezkera taldea lanean hasi zen, ikastaroak eginik dialektuaren bereizitasunak jasoz. Lehenbizikoik euskaldunak izatea, aitzeage euskara, eta bigarrengoi pues euskara hori albaz izatea aezkoak euskara. Eta ezkera zelekatzeko, hitzak ikasteko eta belarria egiteko, gazte hauek hilabetero elkartzen dira herrietako euskaldun zaharrekin. Honek ez zuen komprenditzen zertzen aurrila, Lina? Ja, hermanos. Así que horrek ikasi du. Herri eta anekdota artean hizkuntza berpizte bidean jarri dute. Martxoaren 15ean dute hurrengo geldialdia Arian. Trena martxan da, helmuga, aezkera.